Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur maitane perez urbilu zaigu gure platora. Bera aktore moduan aurkezten du bere burua, baina egia da arte lotura handia duten beste arlo batzuk ere jorratzen dituela. Adibidez orain idazmenarekin bete-betean sartuta dago eta gaurkoan kontatuko digun nolakoa izan den bere esperientzia industria honetan eta zer daukan e, gaur egun eskuartean. Ba, ongi etorri maitan, eh? Eskerrik asko. Zer modu zaude gaur? Onda ondo, ondo. Ondo. bai, baina ondo, ondo. Beti gertatzen da ez, bai. kamera bat horru egira dagoenean. Bai, iru kamera edo ja. lau begira dagoenean gehiago. Bai, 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 bai. Baina zu berez, eh, antzerki, antzerki laria zara ez, aktorea. Bai. bai. Eta horrela definitzen zara aktore moduan edo badituzu arlo gehiago jorratzen dituzunak? nahi? E horratze darlo arlo gehiago baino bai aktore bezala definitzen dudala nire burua mm -hmm. aktore sortzaile esango nuke, mm -hmm. ze azken finean ez da bakarrik aktore em, antzestea, baita bai. bai e, antzerki obrak ekoiztea, sortzea, ensaio prozesuetan, hori, ba sormena sortme, garatzea, ez? Eta idazle lanetan ere ibiltzen naiz. Mm -hmm. Orduan sortzaile sortzaile da, baino bai, berez antzerkia da dena inglobatzen duen mundua, mm -hmm. bai. Eta yeah. txikitatik egon zara hor antzerki munduan murgil duta, edo? Ba, e, ofizialki ez, baina etxean oso salzera izan nahiz beti. Vale. Antzerki asko antolatzen dituen, mozorratzen nuen nire anaia, ja, makilatzen eta, nuen. Bai, ba, <laughs> Eta hor dituen lagunekin beti gura zuen e, antzerkiak eta kantatzen nuen, bueno, horri gertzen dintzen, orduan bai, uste txikitatik datorki Hori zan dala. duzu, da. ez, barruan, ez, ba, eta klasetara edo igual. Ez, eskolan iba, gogoratzen dut, astolan, e, goalde ikastolan, eukala dramatizazioa, eta nik uste dut horria izan zela gogoratzen dut, dut gainera, no, yeah. ja, errege paperan eukala. Errege, guau. Wow. nintzen, <laughs> kapa urdin erralde batekin. Eta bai, baina gero hola ofizialki oso berando hasi nintzen, mm -hmm. unibertsitatean hasi nintzen. Bai. <laughs> Osea, zulen nengo, ez zenuen e, antzerki karrera edo egin, bai, zik eta beste... Ez, beste magisteritza, gradule, ba. magisteritza. Bai, magisteritza egin nuen lehenengo, Bai, nik batxiergoa bukatu nuen eta nota honak nituen, arlo guztitan. Orduan, ez, inu, ez nekien zera aukeratu. Zientziak, letrak, ez, hortzegoen eta aurrekin lan egite asko gustatzen zitzaidan, orduan esan nuen, bueno, ba, magisteritza, aurrezkuntza eginuen. nuen. Baina ja irugar, hor e, sartu nintzen unibertsitateko antzerkita hierra. Mm -hmm. Eta ja hirugarren maian konturatu nintzen hori e, etzela aurrekin bai, baino pedagogiak eta didaktikak eta hori guztia etzela nirea, nirea zela hor bera egin... ez? Bai, eta gainera joan nintzen praktikak egitera nik araguara iru hilabete. Hala! Eskola batetan bertan egon nintzen lanean eta bertan ikusi genuen ni eta nire lankidea em, zein garrantzitsua zen aurrekin jolastea ze gabezia asko zituzten, ez? Eta orduan hori, irakasleak zentratzen ziren didaktikan eta bar, eta gu genuen ba, jolastu, antzerkia erabili genuen, eta ez dakiz eta hor nik ikusi nuen nire burua beste, beste leku batean. Bai, eta itzuli eta antzerki eskolan sartu nintzen. Eta hau dizen nuen karrera hor erdizka? Ez bukatu nuen, ah, bukatu, bukatu nuen. nuen. Bukatu nuen hori ekzen ziren azken praktikak eta hueltatzerakoan. Mm -hmm. e... Antzerki eskolara, nafarroko antzerki. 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 antzerki eskolara imaginatzen antzerki. dut. Bai, nafarroko antzerki eskolara. Eta hori izan zen zure ofizialki lehenengo formakuntza antzerki munduan, ez edo? Bai, bueno, unibertsitateko eta egon nintzen mm -hmm. bi urtez, baina Baina bai, hola serioago antzerki eskolan izan zen, bai, gainera sartu nintzen frogatzeko bezala, ez? Bueno, lehenen urte, bueno, hori esan nuen ez etxean, ez da egia. Baina bere zu bazenekien ez, hor, Nik oso egin nahi nuen, baina etxean kostatu zitzaien pixka bat hori e, onartzea, hartzea, eta hori bueno, frogatzeko urte bat, urte bat, urte, urte, urte eta... Eta orain arte. Eta batzutan bai. gertatzen da, ez, e, sozialki horrelako bide bat edo aukeratzea, ez, bide artistiko bat edo, batzutan sozialki ez dago oso ondo onartua, ez, edo ez dago... Bai, onartua baino gaioan nik uste dut nire kasuan izan da familia kontu bat eta uste dut oso normala dela, zera finean, e, kezkatzen dira ez, eta egia da orain bizi garela, ba, gora bera, gora bera, Ez, eh, ekonomikoki ez dauka estabilitate bat, bai, beste, bai, bai. beste lan batek izan dezaken bezala. Mm uh -huh. ulertzen dut, ba, gurasoen ikuspuntua izatea, ai, no, baina non sartuko zara, ez? Claro, eh? es, bizitza hori nahi, nahiko nahi eta... claro, Baina ustut datorrela kezka, gurasoen kezka normal bat. Bai, etik, bai, bai, bai. Orduan nik hortik aparte dut izan... Bueno, bai, lagun batzuk ere oraindik galdetzen diatela, ja, oposaketak eta hori, no? Ez, eta... Bai, eh? <laughs> <laughs> bai. Baina, bueno, orokorrean... Hasi zaten Onartu naute. Ba, egin nituen oposak eta bai? bai, urtean egin dituen. Ba, ikasi egabe, eh, frogatzea baina, bueno, zerrendetan egotea Bueno, bai, hori pixka tematu dituen. Hola jendeari eh? erantzun bat Claro, eta jendea pozik, lasai. Baina, hori ez, ez dakit non nagoen zerrendan. Eta jendeak hori negaldetzen dit. Eta, listetan nola zaude. Pidoiarik ez. Boste ungarrena, edo? <laughs> Meritoak zero, ozera. Claro. <laughs> bueno, baina zuzau de hor zure bidea eraikitzen bai, bai, esan bai. zergiaren munduan. Bai, bai. Eta gainera, bueno, duela gutxi baita ere, e, zerbaitekin, bueno, sari bat jaso duzu, ez? Bai, bueno, egia ez, ez. Ah, bale. <laughs> nik vale. proiektu bat aurkeztu nuen bekaren adiozu, ezta? Bai, hori nik... bai da. Proiektu bat aurkeztu noen e, Udalbiltza kantolatutako bek sorkuntza, beka batetara, bai? eta nire proiektua aukeratu izan zen, hori da. E, idazlan bat, e, eleberri labur bat idazteko. Orduan, e, orain egin bar dut idatzi. Osa, bale, Hon e, berez... hartu zuten proiektua. Uh e, Eta oso, oso programa polita da, geuretik sortua deitzen dena, eta bagara Euskal Herri osoko geita sei artista, batzuk ezi artistakoizzik eta konpainiak antzerki konpainiak edo zinema ekoizleak. eta baina hogeita sei artista osotara eta hogeita sei herri Euskal Herrian. Orduan artista bakoitza beali gaituzte herri desberdin batetara herri horren hausnarketa bat egin bar dugu eta hortikan lortutako informazioarekin nire kasuan ele berri bat idatzi behar dut. Ostras, de polita, eta bai. ze, herritara... Baina amasa dago nago. Bale. Hortolosa ondoko herri txiki batetan. Ego nahi justo justu ama bostegun, bertan bizitzen, bertan murgilduta. Inspirazioa are bila Inspirazioa, jendea elkarrizketa asko egin ditu. Ah, behitu? Bai, jendeakoa historia kontatzeko. Claro. Eta bertan gauzak nolakoak diren jakiteko, historikoki eta orain. Eta bueno, ego nahi or... Empapatzen. Bete betean hor murgiltzen, bai, ez? Eh? Bai, Anbo eta orain ba, azoyetan. orain hori guztia ba zehaztu behar dut. Mm. Zerbaitetan. Ze garrantzitsua <laughs> den noiz bai, osea, bat edo egiten duzunean, ez? Bete betean eh, horretan murgiltzea, ez? Eta burua oh, ba, bizitzen egotea jendearekin. Ni eh? proiektu honetan eh, azpimarratu du dana, egin dizkiaten elkarrizketetan eta horrela izan da, eh, dela lujo izugarria mm -hmm. prozesuari ematen dioten denbora, e, auk, eta... eta... aukera hori. Ze antzerkian beti gabiltza estranatu behar dugola ez dakit noiz eta orduan kurrika ekoizten. Hori da. Eh, sormen mm -hmm. prozesuak izaten dira batzutan, batzutan, batzutan baude, ez hain organikoa, politak, ez? Baino batzutan, bai, batzutan goaz, montatzera, benga, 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 eta, eta jo, hau aukera ederra-derra da, bai, mm -hmm. bai, oso pozik nago honekin. Mm -hmm. Bai. Eta gero zen beste proiektu dituzu antzerki arloa nola esku artean. Ba, asko. <laughs> Egia san da oso momentu bai, e, potentean nago. E, nik alde galde bat batete nire konpainia propioa, vale. lankide batekin, Maiderleku berrirekin, uh -huh. gara Lakuerda Teatro eta orduan gu, guk guk ekoizten ditugu gure gure antzerki obra propioak, e, guk saltzen ditugu, guk antzesten dugu, ordoan hor lan potentea, ez? Bai, bai, bai. Eta, bueno, konpainia horrek aukera ematen digu ere, ba, guk nahi dugun antzerkia produzitzeko, bai. Eta gero, ni aparte, e, aktore bezala lan egiten dut antzespena askotan, konpainia desberdinekin, batez ere eta diferentziarekin, e, eta hor nago, ba, aktore bezala kontratatua, mm -hmm. eta momentu honetan, ba, obra askotan, ez dakit. Justo ba. larun batean edo, eh? Igon zineten hor baita ere antzesten. Larun batean egon ginen mm -hmm. antzesten, bai. Azte buruentan ziudadelan e, festival bat, jaialdi bat antolatuko dute, rinkones irreko bekos. Ah, Eta hor ere gaude larun batean obra batekin eta igandean beste batekin. Jo, eh? <laughs> bai, bai bihar Madrilleranoa, azte osoa, e, obra berri bat montatzera. Ze herri berriko antzerki jaialdirako ha, hartu gaituzte em, obra labur batekin, em, poetika susteut deitzen dela, bai. ziklo hori, eta hor hartu gaituzte proiektu batekin, orduan duan horrengoaz Madriera hori montatzera. Eta hango jendearekin elkartuko zara orduan ea, montatzeko eta gero elkartuko zuen? Bai, bai e, zuzendaria, hau da, la kuerda teatroren eko izpen bat, ah, vale. baina zuzendaria Madrilgoa da, vale. Bai. eba redondo da. Orduan, bueno, berak seme bat dauka, bueno, erabaki dugu guk Madridera hor biltzea, lau egunez, eta bai, bai bera izan zen, ezagutzen dugu ia asko, eh, La Cuerda Teatrok duela bi urte, e, eh, koiztu genuen Donde el Hielo se rompe, uh -huh. izotza apurtzen den ertza, e, eh, obra nahiko handi polit-polit bat, olatzpeo bide aktorearekin, uh -huh eta hau izan zen, ebarre donde izan zen, zuzen ere, bai. Ah, behitu, duzu baduzu ordu, kontaktua, ja, egin nion. da, eta... Oso guztora lan egin genuen berarekin, eta zuzenean deitu genion, uh -huh. ea naiz zegoen hau zuzen du, eta bai ez, hor Babiar ba, Ze ondo, eta Herri berriko festivalan egonak zarete lehen dik edo izango da zuen lehenengo es? esperientzia? lehenengo aldia da, bai. Saiatu izan gara, askotan, uh -huh. <laughs> baina lehenen gordea izan da, bai. Mm uh -hmm. -huh. bai. Eta nola, edo zoazte, ze, bueno, nahiko hemen Nafarro nahiko zagona da, eta leku oso polita da. Bai, eta... bai, e, poz, oso pozikoaz. E, e Gia esan da gurea ez da hor gazteluan egiten den bai, programazioan dio. Barruan ez, leku txikia otxoago eta? Orain ez, COVID-arekin, ah. ja urtean aldatu zuten formatua ta ordu ingaude, eta orduan orain gaude kulturretxetan. Eta faia, vale. behiren eta oliten. Vale, Iruan zuzpenditugu vale, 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 kulturretxetan. Baina, bueno, ala ere oso oso pozik, E, ja, gure Lakuerda Teatro hor sartzea, ja, suposatzen du aurrera pauso handi bat, claro. En bye, bye. zirkuitoan, eta oso pozik gau gogoz. Mm -hmm. e, eta yeah. noiztik sortu zen duten kompainia, zuen kompainia propioa? Uf, a ber, esken oso nahiz eh, datekin. Guk sortu genuen kompainia bi mila amabian, uste dut. Vale, ba, duela amar urte, ama, ama, ama urte, ja. Bai, bi 2000... mila... Ez, mila amabi, sortzi, bederatzi urte. Eh? Zer zetan gaude. Hogeita bat? Nila nago? Amabi? E, bai, hogeita bat egin hori da, bai. Hori da, hori da. Baina beste urte ez? Ez, ez, ez. Bai, bi mila amairuan sortu genuen gure lehenengo ekoizpena, e, Flores Arrancadas a la Niebla, e, Maider eta Biok, eta, bueno, hemen estrenatu genuen, baina gero gure ametsa zen eh autorea Argentina bizi da ta orduan ah, gure ametsatzen Argentina eta joan ginen bi hilabetez benetan hai. bai sartu genuen estenografia maletan osea ezatitu genuen hartu genituen maleta hundi batzuk sartu genuen dena maletatan eta joan ginen Buenos Airesera bi hilabetez Bertan antzestera. eta zer, zer, ematen izu hori da, zer no ematen izu antzerkiak horrelako, bueno, pues, eh, eh, desisio edo aukera nahiko pues, potenteak egiteko, ez? Eh? azkenean, bueno, zuban ez zeneukan hor, zure karreran sartuta da zenden, eta bat batean guztia gutzi, gero konpainia sortu, eta bai. zer ematen zizun horrelako pausu hori emateko edo? Ba ez da, ez da razionala, emozionala da, erabat. Orduan, ba, ba, sentitzen dudana. Ez mm -hmm. sorkuntza so, prozesu batetan sartuta zaudenean, sen, sentitzen dudan ez dakit eh, adrenalina, mesteko aukera, eh, beste lanbide batzuk ez dizkiatela ematen, ez? Eta gero antze, eh, antzestokian egoten, oza, nagoenean, bai. hor sentitzen dudana izugarria da. Eta hortik anjeitxi eta ziur nago horretan egon nahi dudala. Uh -huh. Ez daukatza lantzarik. Zalantzak ditut agian, ba, lan asko ez dagoen momentutan, uh -huh. e, lan bideo honek dauzkan gora berekin, ez, eta estabilitate faltarekin, eta, bueno, hor, e, momentu horietan. Baina, gero zerbaitetan sartutan nagoenean, hor nago. A tope. Bai, uh -huh. bai. Bai, bai eta... maite minduta, eski oso, bai. bai. Bueno, ze polita ez, eh, maite duzu zerbaitetan gan, egin ahal izatea, ez? Bai, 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 momentu denetan gainera dezin naiz kexatu zegoera dagoen bezala. Hori da. E, lan pilo bat daukat, pilo pilo bat, eta oso oso pozik nago, eta orduan hori aprobetsatu behar da. claro, Gero gainera hori, esan dugun bezala, bago ba, momentuak lan askorekin, beste batzuk gutxi, gutxi edo deus. Bai. Orduan ere klaseak emate ditut, antzerki uh -huh. klaseak, antzerki tailerrak zuzentzen ditut, ba, horrek ematen izulako nola gaiteko... Bai, hori, egon kortasun hori, bai, ez? Bai, bai. Igual, eh, bai. antzesterena ez daukan da, egon kortasun hori, ez? Hori da. Baina, bueno, niretzat beti hori izan da gehitzekoa. Klaro. Osa, mm -hmm. nire bide handiena antzestea Aktore lanetan eta antzestea bai. lanetan, bai. lanetan. Bai, eta, bueno, idazketan ere horrein, eh? ne? Bai, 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 bai. Asko, asko, asko nabil idazketan murgilduta azken aldian, bai antzerki egidoietan, bai narrazioetan, eta... Uh -huh. Eta nola hartu zuten nora Argentinan obra hori? Bueno, esken egon Argentinan bizitzen urte ah, eta... Beitu. Bai, justo bi amaikan egon vale. urte eta pixkat gehiago bizitzen bertan. Eta e, ikasten antzerkia, zinema... Eta orduan egon sala askotan, eskola askotan egin dituen lagunak. Orduan gero hemen estrenatu genuenean, zuzenean ja jo genuen vale. ezagutzen genituen bi antokietara. Bueno, ez bat ezagutzen genuen asko, baina bestea etorri zitzaigun gero. E, osa, lortu genuen kontaktua eta santzi duten baiet zordan ja joan ginen kontratu batekin. Mm Eta oso divertigarria izan zen, bueno, oso gazteak ginen, orain ez dakitkan gai izango nintzateke. Ose, hori, estenografia guztiekin arrastat, Baina gero geneukan larun batetan antzezpenak, antzoki batetan eta igandetan bestean. Beste batetan. Ola, aste bururo bi hilabetez. Eta, klaro, montatu, antzeztu, desmontatu, bestera, bestera eraman, a, Buenos Aires, pues igual iru ordu autobusa, e, bestera eraman, montatu, gauez, eta horrengo gunean antzeztu. Bildu dena, eta horrengo larun batean, beste, hola, eta hola. Pues jaleo. Jaleo es, baina oso okay. ondo pasa genuen eta bai. Eta bai, orduan, zuera Argentinan, e, zure formakuntza, antzerki formakuntza jarraitu zenuen, oso antzerki eskola eta gero bai, gara Bai, ez, e, justo jarraian ez, da, nintzen hemen vale. bi urtez, ni nuen karrera, e, bueno, karrera, antzerki eskola, bi mila e, Eta sortean handia izan nuen, zeia eskolatik atera ginen kompainia. Endeka vale. en, en teatro kompainia, E, klasean amaika ginen, horregatik endeka ditu ah, vale. genuen taldea. Eta egin genuen e, karrera bukaerako obrak izan zuen arrakasta handia, orduan horrekin jarraitu genuen... Iruñetik, bai, Nafarroatik edo? Nafarroatik e, antzesten. Beitu, egon ginen e, Riberriko festibalean horrekin. Ah, beitu? Ez da nire Karo, nire da la lakuerda bezala, baina hori nintzen gogoratzen. Egin zen eskolarteko bai, enkontra bat bezala, bai, Eta horre ginen, bai. Ah, pues bitu. <laughs> Zintzen gogoratzen. Me memoriari bai, bai, bai. eman da, bai? gauzak. Eta, eta hori eta hori horrekin egon nintzen lanean, Orduan, ja, ez zegoen zalantzarik, osea, ja, nintzen lanarekin, orduan, ja, ja, ezta, bidea eginda. Eta gero Madrigen ere egon nintzen. <laughs> <laughs> bai. Bueno, horrein dik, horrein ez. <laughs> Eta gero nintzen Madrilen, ah, baina gauza puntualak egiten, eh? Bale, Osta, edo... joan bizitzera, baina egon naiz, bai, kurtsioa, kurtsioak eta tala. Eta ja, mila maika, joan nintzen, bueno, saiz bai. Eta hor zer dago gure saiz ezen, eskola e, potente bat? E... E, ez, potente bat ez daude, ama iru mila milioi. Bale. da pasada bat. Bueno, Airesen ezen antzerkia dago leku guztitan. Bai, eh? Leku guztitan. Osa, em, kaletik zoaz, eta bate bat irekizun duzu, eskailera batzuk daude, eta antzoki bat dago. Leku guztitan, pasada bat da. Eta eskola pillo. Eta oso irakasle ezagunak, mm -hmm. ez ezagunak ere bai, ni egon nintzen gauza pillo frogatu nituen, nintzen nituen pff, hor bai egon nintzela eroa. Bai? Bai, ze bertan dakate sistema, bueno, antzerki eskola guzti hauek dute igual egun bat astean. Vale. O sea, Urte osoa antzea, ez, kurtsoa. Ah, vale, vale, so, vale, Urte osoa, vale. kurtso osoa, urte osoa, baina da, aste hartetan. Vale, bez, vale, vale, vale. libre. Tardunik, nahi nuenez, alik eta gehien, aprobetsatu bertan denbora, apuntatu nintzen, eskola bakoitzen egun bat. Osa, zazpi eskoletan. Bona, gara, bost, bai. <laughs> Eta, ba, eta orduan batzen ba, teatro tekstual, te, testua gehiago lantzeko, beste batzen fisikoa. E, fisikoa, beste bat akrobatikoa, beste batzen, jo keze, hau nintzen, Ostras. e, titereak, txotxongilioak, bueno, egin dituen gauza pilo, clown, e, danza kontemporanea, Bueno, zoizu bueno, ja da, eh? E? Zasko egin dituen, bai, puf. Gara eta intentxoa izango da. Bai, oso gaztea nintzen ere, bai. Zura, <laughs> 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 en energiaz bete eta. Bai, bai, bai. Eta oso polita izan zen. Uh mm -hmm. Lagun asko egin dituen, gero, bueno, joan nintzen iru hilabetetarako frogatzeko eta geratu nintzen urte osoa. Urte oso bat, orduan... Ondo, ondo. <laughs> eta hor, nabari alda hango gizartean edo kulturan nahiko eh, baizakit, eh eskubide duinak dituela antzerkiak ero edo ez den Ba, egia esan da, eskubide duinak ez ditu. Osea, nahiko, nahiko, prekarioa da eta, eta esaten dizkizuan salaren, salen ez dakite uneko lara bai. oso modu prekarioan e, aurrera egiten dute, baina badago publikoa. Bale. Osea, jendea konsumitzen du pilo bat. Bale. Egan zerkia. Orduan, edo zein sala txikitan beti zegoen, beti zegoen publikoa. Eta orduan, gero ere, Nik uste dut, akatela zerbait guk ez daukaguna, gu gaudela askoz e, erosoago edo gure bizitzan orokorrean, mm -hmm. ez dugu goserik eta ez dugu, ez, naiz eta ez bizi. E, eta orduan, ba, pega asko jartzen dizkiogu gauzei, eta dibes, e, ba, lokal bat ez duzu ean e, ensaiatzeko, uff, eski lokal bat mantentzea, lokal bat ez, ba, joaten gara, zibiboksetara, ez dakizien, ez dakizien bat. Bertan ez dute zalantzarik, Osa, antzerkia egin nahi badute talde batek, ez dute zalantzarik izkin, garaje batetan montatzen dute sala bat. Ez dute itxoiten salek kontratatzea zure uh -huh. spektakuloa, e, Kompainia gehienek daukate bere espazio propioa eta hor eksibitzen dituzte bere obrak. Uh -huh. Orduan dena da, ba hori, ba, se buskan las kastainas, ez uh -huh. dakit. Ba, hini, elkarretan hauetan, bait, baita ere, ipatzu dut ba, ba, batzuetan, ez? Batzuetan, igual, gauza atera bar direla kalera gehiago, ez? Ze batzutan e, e, bereziki azten ari den jendea kontutan hartuta, ez? Ze batzutan Nafarroan zaila da hor muturre hartzea pixka e, bai, bai. bat, ez? Eta igual kalera atera barko gineatekela eta... Antzestera kalera. Hori da. Antzestera, bai, baina gero edo... ere, bain, men, o sea, gero bai men, oza, gero ere kalean egotaz baina erraza, bai, eh? Baina bai, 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 guk bai, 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 izartetan gabiltza ekoizpen hori saltzeko. Bai, bai, bai. Salek ekoizpen hori erosteko, obra hori erosteko, bestela ez du inorkez ikusten. Bai, eta zuri ez du gombidatzea jendea entzaiolekura. Claro, enxaila bertan, lekura, bertan edo, bai. bueno, zaire egiten da e, egokitzen dituzte espazioak, bai, eta jartze bai, jartzen bai. dituzte argitxoak, eta gradak, eta dena, oza, egiten dituzte e, sala txiki batzuk, alternatiboak, mm -hmm. eta, eta, eta nik ikusi ditu den aktore oberenak, ikusi ditu horietan ez ditut ikusi antzoki handietan. Mm -hmm. Buenos Airesen badaudela ere bai. Eh? Mm -hmm. Eta horrez ditut ikusi. Ikusi mm -hmm. on, ikusi noberenak egon dira leko hietan. Mm -hmm. Eta hori pues izan zen nahiko bai, ba, potentea guretzat eta itzuli ginenean Elkarrekin joan zineten maidera eta... E, e gero joan ginenean antzestera agu, ah, bai. gure obrarekin, itzuli ginenean, konturatu ginen berriro hemen, e, berriro borrokatzen eta berriroz genukala geneukala lanik, eta bertan egon ginela gelditu gabe, ta orduan eh, egin genuen etxeko formatuko antzerkia. Bale. Maiderrek pixu bat zeukan kale nagusian, eta egon gelan, ba, montatu genuen antzerki obra bat. Ta orduan, gombiatzen genuen jendea. jendea, ama bi pertsona pase bakoitzeko, ostira larumat eta igande. Bi pase egun bakoitzen. So Ze guai! Eta joan egun super, super ondo. Egon ginen urte eta erdi, egin genituen azkenean iru obra, desberdin lau bat egin ez dengoen. Pues Beitu no, horrelako zerbait, kalean ez baldin bada, ba, esan nahi duan, esan nahi ba, hori, le, leku publikoak edo, bueno, privatuak baina gureak direnak. Bai, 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 hori izan nire, bai, gu, gu asina, egon nahi genuen aktibo, e, eta hori, hori montatu genuen. Eta bertan ekoizutako zenbait obra gero izan dute ibilbidea. So, gero erabili ditu bai, beste, beste batzutan, ez, gero, e, jaialdi jendea, batzuetan. Eta... Ez, hau bai. egual, e, bai. dago hau eta orduan bai, aukera duzuela, pues, bai, bai, bai. bai, bai. joateko. Eta guk ere aurkeztu ditugu beste leku batzuetan, nombre formatu txikiko obrak dira, luzera, motzekoak, orduan hori horiek ez e, e dira saltzen besteak bezala. Mm -hmm. Zirkuito normaletan ez dira saltzen, yes, mm -hmm. baina badaude, E, obra motzetarako zirkuitoak, eta ibez egon ginen, egon ginen Madrilen, egon ginen Ay, e, Barakado, teatro, bai, bai. Mm -hmm. Bai, eta orain ere uda hontan ere egingo ditugu batzuk. Mhm. Mm ondo, azkenean denek, denak ematen ari du bere bere fruitua, bere fruitua. Bai. Ale guztiak eta esportu guztia, ez? Bai, bai. Momentu honetan mm -hmm. ikusten ari naizela hori egindako ibilbidearen fruitua. Bai bai, pozik. Et, eta urtea esan duzu zuretzik izan dela superproduktiboa ez, eta gauza asko egina izan dutuzula, baina nolako izan zen itxialdi momentu hori ez? hiru hilabete ba, guztia itxita eta zu jakin gabe zer, zer e, pos, Zer izango zen zure etorkizuna, ez? Bai, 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 ba oso gorra izan zen. Itxialdea izan zen oso gorra, itxialdea eta, eta ondorengoa igual okerrago izan zen niretzat. Itxialdia, bai, bai, bai Inseguritate handia, ez, eta nik, klaro, nik ez dauzkat kontratu fijoak, orda, claro. nire kontratu guztiak erori ziren, e, urrengo obrak eta bar, dena erori zen, eta ez, ez langabezia, ez erte, ez ezer. Osa, hor ginen, artistak. <laughs> Ordu, artista batzuk, ez dakit, ni, horrela ni geratu nintzen. Eta nire bikotea ertean. Orduan, bueno, pues gogorra, baina bueno, momentu horretan ba ez dakit nahiko ondo onartu nuen eta guztiak ez oso hei? bai berdin geundenez. Bai, eta lanez gainezkanengoen orduan izan zen ere. Arrasarte. Bai, komo. bai, lasaitu nintzen. Hori hasi eran. Gero ja ansietatea eta bar hasi zitzaidan ja ikusten nuenean, hau e, aurrera doa, aurrera doa, ez eta nik okerrago pasatu nuen gero irekitzen hasi zirenean. Ze orduan ja ez ez dengoen, nire burbuian, ja bizitzara atera berginen berriro, baino e, eh, oso galduta nengoen mm -hmm. eta arauak gora eta bera eta ordutegiak eta orain bai orain ez, orain bai orain ez, bai, ez lana bapatean ez nuen lana topatzen, nire klase guztiak bertan, bera geratu ziren, antzezpenak ere ez genekin berreskuratuko ziren ala ez. Osa, ziren horri jabete batzuk, e, Jaznengoela etxean babestuta, claro. bizitzen jarritu bargen genuela, baina ez Bizitzak neukala, e, e zuela zerri eutxi, bai, bai, mm -hmm. eta izan zen, niretzat izan zen, nik izan nituen ansietate eta horrela gogorrak, ondoren, mm -hmm. bai, ondoren. Mm -hmm. Gero ja, bueno, ba, pixkanaka gauza joan ziren, eta gero atera zaizkit gauza berri pila bat, pila bat ematen dituen adibidez nik estraskolar asko ematen dituen eskoletan eta hori hori dena desagertu egin da. Mm -hmm. Aurten ez dugu izan, baino bat batean, ba herri txikietatik begituna dute, ba herriko aurrek antzerkia egiteko irakasle bat nahi zutela edo best, beste gauza batzuk atera dira. Ez dakizu oso ondo nondik, baina mm -hmm. <laughs> baino bai eta azkenean ba ez naiz kejatzen urte aurten egon naiz lanean nahiko eta orain momentu denetan, etorri zait bum bat eta topera zauden. Bai, bai, bai. Uda osoa topera egongo naiz eta e, urria zaroa, bai, iraia urria zaroa ere topera. Uh -huh. Orduan ondo. Eta topera <laughs> zaudenia no la mm, e, momentuak ba hori arna sartzeko eta ez ze batzuetan <hazke> zaia. Azkenaldian ez? ez ditut. Claro. Ez ditut. Eh, Bueno, ba, oporrak, opor batzuk eh, bai? reservatu nituen ja egutegian, esan hemen, hemen banoa edo banoa, osea, zago zalantzarik. Bai, bueno, ba, momentu horiek aprobetsatu behar dira, baina ala ere banoa oporretara gidoiekin. Ze, bueltan, no? <laughs> Baina, baina, bai, ba, hola, ni, nire eskapea da bizitza soziala. Nik, mm -hmm. Niri asko gustatzen zait lagunekin egotea, poteatzea, osea, tabernetan egotea, gurasoekin ere bai bermua, ez zer, orduan, ba, nahiz eta antzezpena izan arratsaldean edurrengo egunean, edo nahiz eta ikasi behar edo beti aurkitzen dut Ta tartetxoa, bai, horretan egoteko, uh -huh. bai, ze ask, bai, lagunt, asko laguntzen dit. Uh -huh. Eta e, eusten nahu ere benetako bizitza, mm -hmm. gure lan ere da pixka eta arriskutsua. E, metxetan <laughs> zaudelako, ez, denbora guztian. Ia da, bai, bai, bai. Eta, pertsona batekin, beste pertsona batekin, ez dakiz zer, eta, eta zure mundu hoietan, ez? Eta hor ba, bai. Biskat, oinakor lurrean, bai, bai. lurrean jarri eta errealitatearekin ez, <laughs> pos, talka hori egin, baina, bueno. Hori da, familiarekin, oso, oso familiarra naiz, aitonarekin, eta, bueno, pues, eh, bai, izraiatzen naiz, mm gauza -hmm. horiek mantentzen, aliketan egin, bai, bikotearekin ere, bai, mm -hmm. ba, horrela. Eta ipatu duzu, leheno ere, bueno, e, ikastoletan edo eskoletan kurtsuak ematen zenituela edo estraskolarrak eta baita ere horrein herrietan aurrekin ere zabiltzala, ez? Bai. Eta ze garrantzi e, uste duzu daukala antzerkiak e, bus, e, formakuntzan, ez? Gure e, formakuntza eskoletan eta, ez? Aurrek, bai, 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 izugarria. Nik uste dut e, dela eskoletan falta den gauza bat, era bat. Ze, eskola gehienetan ez dago horrelako ezer, ez da antzekorik, oza, sea, mantentzen dira, ez, asignatura guztiak dira, pentsatzekoak edo bestela soinketa. Ez, baina gorputza modu kreatibo batetan erabiltzearen kontzeptu hori ez da existitzen. Eta sorkuntzarena, bai mantentzen dela, ba, Euskara literatura eta bietakoetan, baina dana oso serioa bezala, ez, oso bai. formala bezala. Eta ni adibidez orain, bueno, dara matzatia bost urte, e, a ber, berri gozarko hemen, go, eskola, vale. e, udal, udaletxeak eta dindaia fundazioak, vale. proiektu bat eskolarekin batera, eta nik hor e, bost urte dara matzat, eta hor e, antzerkia lantzen dugu e, geletan eskola orduetan. Osa, da estra eskolarra, baizik Bale. eta tutorekin batera lantzen dugu orduan. Kurtso bakoitzean dago helburu desberdin bat, eta hi bidez, irugarren, e, e, irugarren, maiakoekin lantzen direna da emozioak. Orduan, emozioak antzerkiaren bitartez. Orduan, ni lau hilabete zegoete naiz bereiekin lanean, eta dugu emozioak. Eta iruditzen zait, Brutala, Brutala, Bai, bai, bai. Osea, porque aur batzuk dena jolasaren bidez, bai. dena oso modu ludikoan, oso modu azken finean divertitzea, antzerkia ezagutzea, antzerkiari gustu hartzea, ez? E, eh, horreta hori dia helburu garrantzitsuenak eta helburu handiena ere da euskara modu informalean erabiltzea. Uh -huh. Ze bestela eskolan euskarak eratzen da bai, beti oso bai. formal. Eta orduan honekin, saiatu nahi duguna da hori, e, ba, euskara beste modu batetan erabiltzen. Modu formalean erabiltzen dute aurrek gero patioan gaztelaraz egiten dute, mm -hmm. soritza errez hemen, orduan, mm -hmm. bai, ematen dizkie gaitasun asko hizkuntzaldetik, aldetik, baina gero ematen dizkie gaitasun pilo bat, empatia aldetik, e, gorputzaren adierazpena, gero hor Em, ateratzen dira haien gauza propioak, ez, azkenean errealitate asko daude, mm -hmm. eh, eta ba, hori ba, batzutan tutorek esan digute, nola lortu, lortu dugun aur batzuen ba, jarrera edo, edo ez dakit edo hor barruan zeukaten hori pixka eta askatzea, mm -hmm. eta nola, ez da antzerkiterapeutikoa, nik ez dakit antzerkiterapeutikoa lantzen, eta ez da nire helburua. Baina jolasean, mm -hmm. emozioekin jolasean, gauzak ateratzen dira. Mm -hmm. Ez, nik ni aktore bezala ez dut antzerki terapeutikoa egiten, baina lantzen dudan e, pertsonai bakoitzarekin emozio, emozio. bidai bat egiten dut, mm -hmm. eta hor errekonozitzen ditut nire gauza propioak, besteenak, empatia hor dago, ez? orduan duan, mm -hmm. uste dut aurrekin antzerkia lantzea dela osoa mm -hmm. oso garrantzitsua. Oso. Eta gero jolasare, jolasagatik, Osa, mm -hmm. jolasteagatik eta beste pertsona e, azalean zartzeagatik, mm -hmm. eta mm -hmm. bai, uste dut oso garrantzitsua dela eta eskoletan ez zaiola inolako garrantzirik ematen. Mm -hmm. Erratu bat zein zuen nuiz baita? Nehidotaren bat hor, e, txikiekin jolasean eta horrelako... Puff, ez oso txarran nahi du, memoria bekin. Txiki ekin... Bai, hor emozioak lantzerakoan, ba, horrelako momentu unkigarri edo interesgarri den bat. Bueno, momentu unkigarriak bai egon dira, ez dakit konkretuki esaten, baina bai bizi izan ditugu... E, ba, dibidez, egiten dugu jolas bat, e, lau txoko antolatzen ditugu eta txoko bakoitzan emozio bat da. Orduan, mm -hmm. haiek e, begiak itxi behar dituzte, entzun pixkat bere barrena eta ja esaterakoan bakoitza joan Aukeratu behar da bat. sentitzen duen e, txokora. Eta orduan ba hor gertatu izan dira ba, ba negarrak, eta ba batzu joan direlako tristuraren txokora inoiz diegu galdetzen zergatik, mm -hmm. osea jolas bat da. Gero hasten gara denak guztietatik pasatzen eta egiten gorputzarekin eta aurpegiarekin eta baino bai gertatu izan da ba baten bat unkitu unkitu egin Pituginela. dela. Mm -hmm emozio horiek bizitzerakoan. Eta oso polita da, ze azken finean, bari ba, da erakusten... Ba, ez da ematen, ez, bai, emozio horiei, da, egon bargarela modu batean, ez? Hori da, eta, eta jolas barruan denez ere, beste guztiek onartzen, oso ondo onartu zuten, eta bai. Mm -hmm. Baina anekdotarik ez, ez dakit, Gero gero txiki txiki ekin ba, beste gauza batzuk lantzen ditugu, ba, lehenengo maiakoekin e, izaki mitologikoak, mm -hmm. bigarre maiakoekin ipuinak eta euskal literatura, mm -hmm. bueno, ba, daude gai desberdinak orduan, ba, segun... Segun e... adina eta segun beharrak baita Orri, hori da, mm -hmm. hori da, mm hori -hmm. da. Bai. Eta adibidez, hotza gainean izan dituzu horrelako anaitotarik? Horre, uh! ez dakit, momenturen baten, nortu zen lahor, edo... Ah, ba, bueno, bai, oie, oie gaskotan, oie gaskotan, baino, ja, gaitasuna daukagu hortik ateratzeko. Ba, improvisatzeko, ez? Ba, daukagu obra bat, e, diferentziako obra bat, e, Dala nahiko bueno, gaudela, hiru aktore, hiru emakume, hor izketan, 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 izketan gelditu gabe. Eta badaude momentu batzuk errepikatzen direla nahiko antzekoak. Ez dira, berdina, nahiko antzekoak. Eta gertatu izan zaigu, momentu batera iegatu, eta gutako bat saltatzea urren gora, obra bukaerara. Ostras! <laughs> Urrelako gauzak, eta e, hogei minutu dara matzago, esingara bukaerara joan. Orduan, ba guztien artean. Claro, <laughs> eta bai, bai, olakoak bai. Bai, gero bueno, herri askotan to, herri askotan egon gara. E, Nafarroan, Euskadin, Zaragozan, Bartzelonan, bueno, egon gara, leko askotan antzesten, eta karo leku bakoitza mundua da, ara zara, eta bueno, a ber. Hori da, bai, arra, publikoa ez modu batean edo estean hartu. Bai, eta ari bez, e, anekdota bat daukagu, ba, ondarri bin, E, obra O Brownetan horrengoen Eba Azpilikueta eta Laura Villanuevarekin hiruak eta pertsonaiek dira oso txoniak. Orduan goaz, ba arropa batez ere haiek bi, ba arropa oso txoni eta oso eskotatuak ta coi handiak, e, urrezko frakak, esker, bueno, Un espektakulo. <laughs> eta hor ginen ondarri eta antzokian aldatu behar ginen arropaz, baino antzezpena zen kalean zegoen. Eta gurutzatu behar izan zen. Eh? bat, eta gurutzatu behar izan genuen ondarribiko pa, eh, paseo, paseo hondi hori taberna bai. guztiak da dela hor. Jendez gainezka udan, bago, pasatu behar izan genuen paseo guztia, Ola, beroki ekin tapatu bai. <laughs> Eta farra hondi egin genuen egon hortan. <laughs> bai, bai, bai. Beste bertso batean, ez eh? hor... Horrelako egora batean oso... oso... Ba, el, Gero claro, estena ose... token ez duzu lotxari, claro. baina, claro, kalean. Zer hendiken ez daude bertso horretan sartuta, ez? Horrela nik zara zure burua horrela or, jantzita eta ez zara... Igual eroso sentitzen, ez zara zu sentitzen, ez? bai, ja, eta... bai, bai. Gero ez dakit, ba, antzerki eskolan asko egiten ziren e, bromak, e, ba... Egu berritan egiten zen antzezpen bat, bai. eta orduan hogeita sortzian, beti prestatzen zen zeho zer, Orduan, ba, antzesten... Ah, karo, gita da, in eh? claro, horregatik. Orduan, antzezten zaunden momentuan, egon barzien adi-adi, zeo zer gertatuko zela. Ah, bai, bai, bai. Osa, igual norbaitek esaten zuen zertxo baita. Bai, edo, adibiez guken eukan, e, niku, gu, ez gurea, ez zen, zekitze obra zen baina irekitzen zutenela kutxa batzela hala misteriotzua da dena brillanteak eta hala gazberitatea eta horrelako jostailuzko kaka bat sartuta zawan barran orden ireki zutenean emaitzen farregona guztiei bueno holako tontakiriak, baina ego e, martsal zarela beti loroe bai, eh? <laughs> bai, an eh? bai, bai bai Jokatu bai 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 jarraitu eta Bai, eta bueno, gertatu denetarik. Ba, aktore bat, bueno, do ni neu, ba, oso gaixorik egotea eta orduan egon barrizatea denak pendiente ea. Era e jarraitzen es. duen ala ez duen jarraitzen, e, fokoren bater hortzea. <laughs> Antzerki erdia. Bai. Bai, bai. Ostras. Girtatu zaigu. Meintsak burura ez, ez? Imagina. Burura ez, burura ez bueno, gauza gertatzen dira beti, eta gomar zara beti, adi, baina hori... Hor da Hor dago, hor dago ere adrenalina hori mm -hmm. obra hasten zaren lagunero bezala, eta ez dakizula zer, zer gertatuko den. Eta mm horrelako -hmm. deus gertatzen ez bada ere, obra beti, desberdina ba, da egunero, ordun e, bidai hori oso polita da. Mm -hmm. Eta torkizunera mm -hmm. begira, nola ikusten duzu zure burua? Gehiago antzerkin munduan, idazle bezala, edo... Ai, pues, biak, ez dut, bai, nahiko nuke, nahiko nuke gehiago idatzi, ze egia esan da ez dut denborarik, yeah. eta orduan ez diot denbora eskaintzen horri, nahiko nuke gehiago idatzi ahal izatea, baina ez dut antzarkia alde batera utzi nahi, inolaz ere orduan nabilor, Eta gustatuko litzai dake audiovisualean lan eitea. Baita ere. Bai, du. bai. Egon naiz egin ditut labur egin ditut pelikulak extra berezi bezala, egin ditut iragarkiak, baina serieren bat edo pelikularen bat egitea asko gustatuko litzai dake. Eta gero abestea. Nire ame tx frustratua horra. Abes, Bai, abezaria izat, bai. Bai. Menik abesten dut asko abesten dut, bai antzerkian asko tokatu zaidalako eta bai nire txean. <laughs> eta konserbatorioan egon nintzen urte A, askoz bitu. eta bar, eta hor daukat espinita bat, ba, ba, bestia komposatzea eta gustatuko lirtzai dakela. Ba, baina ez hor arro, ziot, arro asko, ez? Eh, hor esploratzeko, bai, nazteko bai, eta zerbait bai, potentea... Eh, da, ez, bai. E... Egia zanda, bai, nahiz, bastante eh, Bai, bai. Bueno, saltxero izan behar da gaitan. Zer bestela jain dena, duzu. Den aukitzen dut, baina falta zaiz batzutan, zuri, sí. pues, eh, izatea eh, langileago gauza konkretuetan, ez? Adi bezaten dut, ai, komposatu nahi dut abesti bat, baina gero, Ez nahiz jartzen, okay. no, jartzen nahiz bos minutu mm -hmm. eta, ai, eskez dakit. Ja. Yeah. Da, eta dut. eta <laughs> <laughs> ez dute izan dut, ez? Bueno, pues, ikuten e, marko nintzateke, bizka bat, exigenteago. Eh, baina, bueno, Bueno, badugu denbora. Bai, bai, bai. Ere idazteari, bueno, orain hasi zara gehiago idazten, ez? Bai. Oman, bueno, pues igual ha llegado tu codan momento, zara. Ba, igual. A, hor. Ez dakigu, ez dakigu zarein, zer retorriko den. Orida. orduan, ni momentuz oso pozik dago egiten ari naizen bidearekin. Momentu hau aprovechatu, eh? Bai, bai. Eta gero antzerkiaren alen esan dizu, zer dauka antzerkiak esan ditut gausatzuk, baino ere bai lankideak. Osea, lankideekin bizitzen duzun momentu hori, da os, os oso os, polita da. Osea, e, e, antzokian, antzesten ari zaren bitartean, zure beste, beste aktore horiek begietara begiratu eta jolasteko momentu hori, oso polita da eta oso horlazio polita sortzen da. Oso harreman politak ez eta espezialak bai, sortzen dira ez. bai, bai. Inbeste ordu ez, baita ere. Bai. Osatzen dituzunean elkarrekin. Eta batez ere momentu horietan, ez, begira da horietan, eta jolasten ari zarela, ez, eta zuk zure lankidea begiratzen duzu, eta badakizu eba e, dela, baino ikusten duzu hor e, pertsonai bat, eta nola e, ulertzen ari dugun elkar, nola ari dugun e, bai bideratzen elkarrekin, ez, eta badakizula konfundituz gero edo zeu zer gertatuz gero besteak hor daudela mm -hmm. ba oso polita da nire mm -hmm. hori ere bai mm -hmm. Bai, asko hitz egin du elkarrizetan, ez? Sortziren, sortzen diren harremanei buruz eta bai, eta noski ez da beti sortzen harreman berdina bai, eta noski. ez da pertsonekin sortzen feeling berdina eta hori harreman e, guztietan bezala. Mm -hmm. Baino ez momentu Eman horretan, birenean, ez? momentu horretan bai edo bai sortzen da. Naiz eta hmm. pertsona horrekin narreman ez oso ona izan gero hortik kanpo. Momentu horretan ematen da, momentu horretan ez da pertsona hori da, zure ama eta oza, hori saa, da, zure, Bai, egia da, eh? eh eta gainera konfiatu, konfiantza bat. konfiantza izan behar duzu baita ere, ze hor zaudete biak ez, bai. el buru erarekin eta... Bai, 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 hori bai, oso garantzitsua bai, da. El muga baita ere berekin ez. Bai, bai, oso garantzitsua da hori bai. bai. Ba, hau da guztia, maitan, emila esker etortzea ja, gatik. Zuri, gombidatzea gatik. Hori da, eta honekin ja bukatzen dugu gure arte estenikoen ziklo hau. Oso ziklo Bai, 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 hemen egon gara debatitzen. Gauza <laughs> bai. ba, askori buruz, ez, horra bertan, nik uste garrantzitsua tirela ere debati, debatitzea, ba, mm. hauek, ez, eta... Eta errealitateak baita ere plazaratzea ikustea eta bai. Eta ikustean, eri oso garrantzitsua iruditzen zait, e, jendeak ikustea gu garela, aktoreak edo artistak orokorrean mm -hmm. garela e, pertsona normalak, bizitza normalekin, e, faktura normalekin eta e, ofizio bat dela, ez? Eta Orida. jeistea pixka bat e, artistak emendik jeistea, mm -hmm. bestela inor nik uste dut gazte askok eta aurraskok igual amets hori daukatela eta ez dutela ez egiten, da. uste dutelako hori dagoela oso urruti edo dela zeho izarrentzat, ez? Osea, bai, Osa, edo... entzat eta famatua izatea eta gu ez gara famatuak, <laughs> baina lanean gaude. Bai. Eta uste dut hori oso, oso garrantzitsua dela hori azpimarratzea. Bai, eta batutzen garrantzitsua ikustea ba, E, egin daitekeela, ez, eta bueno, borroka jarraitu behar dugula bat duintasuna edo bueno, eskubide gehiago izateko ez, bai, baina, bai, baina bai, jarraitu behar dugula ze bueno, garrantzitsua garelako ez baita ere. Eta... Bai, bai. Eta hori. Eta hori. Pues primera. <laughs> pues horretan gaude. Horretan jarraituko dugu. Hori da. <laughs> Ba, mila eskire tortzea gatik, eta, bai. bueno, sorte hon, proiektu guztietan, orain Madrilen. Eskerrik asko, bai. Eta, ea, ikusen zaitzuan herri berriko jaialdean, edo... Bai, zehuzarretan segura. Zehu. Mila eskire. Mila eskire. <laughs> <Mille esker. laughs> <laughs>